Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Bizkaia irratiko entzuleok ondo etorri. Eusko ikaskuntzak bideratutako saioa da. Hau badakizue hilabeteko lehenengo eguaztenetan, azkenengo eguaztenetan hementxe batzen gara, eta gaur ez da gitxiago izango. Museorik museo ibilteko aukerea daukagu, museoen ateak zabal-zabalik eta barrura sartuko gara. Era guztietako informazioak museoen barruan bertan, eta bai gu geuk kanpora ataratakoak. Hemen konbidatu bat baino gehiago, hurrengo ordu erdian gozatuko dugu elkarrizketez. Batezik hementxe daukagu Amaia Basterretxea, Euskal Museoko zuzendaria. Amaia, ondo etorri. Eskerrik asko, egunon bai. Ondo txuan, Javier Barrio, Enkarterrietako Museoko zuzendaria. Javier, egunon. Egunon. Zelan zagoz? Bueno, honen gaude, a ber. Prest, elkarrizketari ekiteko. Bai, hori. Hirugarren gonbidatu bat beba daukagu, Iratxe Momoitzio da Gernikako Bakearen Museoko zuzendaria. Iratxe, hor zagoz? Bai, egunon. Egunon eta ondo etorri zeuri bere. Bueno, Eusko ikaskuntzak bideratutako saio honetan, museoak ditugu ardatz, egia esan Euskal Museoi buruzko jardunaldiak bai Gasteizen, Baionan, Donostian eta Bilbon. Zeuek hirurok badaukazu ezarezanik, hilabete honetan uste dut informazio asko erabile dela eskuartean, mai gaineetan, ahotan, eta esate baterako Gasteizko Arte Museoan erakunde eta dituen parte hartzea eukieban jardunaldien lehenengo egunean, horixe aitatu genduan bere egunean, eta Eusko ikaskuntzak hilabetea luzatu dau, zeuek bere eukidozue oneri jarraipena egiteko aukerarik, baina nik uste dut, Javier, Amaia, Iratxe, denporan atzera egin beharko gonkela aztaze. Eusko ikaskuntzako arte plastiko eta monumentalak zailak jardunaldiak prestatu ditu, bultzatu ditu Euskal Uriburuetan, baina hau ulertzeko denporan atzera egin beharko gonke hemen museoen legea behagertzen jaku, joko dugu azteko horra? Bai. Amaia, zugan dekazeko gara. Legea. Onartu zan museoen legea? Bai. Abenduan onartu zan, bai. Hori da. Bai, eta teorikoki ja martxan dau, eta hori binote bintxet. Baina, ez dut uste askorik igertu dugule, ez? No, guk ez. Askorik ez. Momentu ez. Eta uste de, bai. Nik esango nukena zan, zeuze da, arrozpimatuta gura nukena egin, da, legenen arazoa, nik uste dut ez dala proposatzen dauzen ideak nik uste dut ondo duzela. Txarto duzenik, dire, ez duela kontun hartu zein egituran aplikatu behar diren. Osea, ideiak ondo dau, baina zein egituran aplikatu behar diren ez dauela argi eta garbi ipinite. Nik uste dut hori dela legearen arazo ahondiena. Zakit iratxezua duzauzen ala ez. Bai, seguno, a ber, denok uste dut beste egunen ados geundela, legea binot, base batzuk oinarri bat dela eta hortik aurrera jarraitu behar dela lanean. Gertatzen dena ez bakarri Bizkaian, baizik eta Euskadi mailan museoen egoera oso ezberdina da, ja ez da tamainoa edo horrela da, batzuk instituzio batzuenak dira, beste batzuk beste batzuenak, eta orduan legeak ez du oso ondo kontemplatu, zehor bakarrik esaten du, pues batzuk konbenio bidez egin beharko dutela, beste batzuk zuzenean, eta hor denok gaude dudekin, zuzenean sartzen garen, konbenio egin behar dugun, eta bueno, hor dago pizka bat argitu beharko den gauza bat, eta bueno, batzutan zaila izango dena konponbide arraz bat ematea horri. Izaera da hemen agertzen jakunaz, bakotxaren izaera hartu beharko litzatekelako. Hombre, ez que legea ondo dago, ez da barazoik, baina orain ez que pentsatu behar dugun nola garatu, ez da, ez que, claro, legeak tratatzen ditu gai asko, baina ez ditu esaten nola garatu behar dugun, nola lortu, ez dakit igual, nola konpondu gure arazoak, ez da? Orduan, claro, erreglamentuak egin behar ditu gorain, eta erreglamentuak ez badira egiten, pues orduan legea geratuko da hor,
airean. Entonces, hor da gure arazoa, ezta, ondo dau, egin behar da, baina orain, klaro, orain, pizka bat garatu behar dugu, pizka bat zeo gehiago egin behar dugu. Amaiak bai ez baina buruagaz. Bai, baina nik uste dute arazoa, dau legean bertan, zangurot. Guk dugu hemen diputazioak. Eta diputazioa deukie poterea. Guk dugu eta ezin dugu ahaztu, lei de territorios históricos. Eta lege horrek emoten deu poterea diputazioei. Claro, es que... Claro, legea ondo dau, ideiak ondo dauz. Eta koordinatzale bat eukitea ondo dau. Baina poder eukitzen direneak, ez da zer egiten, akordiorik ez badabe lortu. Euren artean, guk ezin dugu zer egin. Hori da. Adibidez gu... Eta gilze diputazioen eskuetan dau, ez gurea. Eta gainera zakigu ondo, legea egiteko diputazioen izaera hori eta diputazioekin kontatu den. Eta badakigu legea Eusko Jaurlaritzatik datorrela eta uste dut askori bidali zigutela borradore bat bere egunean, baina ez dakigu egia zan Eusko Jaurlaritza bildu den diputazio ezberdinekin hori planteatu baino lehenago, ni pizkatu datan jartzen dut hori, ze bestela berbadan agertzen diren arazo batzia ez lirateke agertu beharko. 2006an onartu eban Eusko Legebiltzarrak, ez da, Euskadiko Museo buruzko legea. 2006a oraintxe izan da, baina oraindik dinozue utzunea dagozala eta ez txikarrak. Adibidez guk, Karteleko Museoan ezin gara sartu, oraindik konbeniu sinatu behar dugu sartzeko. Eta orduan, hori nola egingo da, azkenean zaten duzu, ondo dau, baina, amaiak esan duen ez da. Orduan, aber nola egingo dugu hori. Orain denok uste dut 2000 galdera ditugula. Teorian erregistro bat dago, non apuntatzen gara, nori deitzen diogu, sartu naiz, ezin nahi sartu, eta dinot, ez dugu ikusten oso ondo beste aldean nor dagoen galdera guztiek erantzuteko eta martxan jartzeko. Edo incluso, ondo dago guretza sartzea, eske badago gauza asko, eta orduan, zer egingo dugu, geratuko gara kanpoan edo sartuko gara eske zakigu, igual ez dago ona guretzat sartzea hor legean, ezta? Eta esaten duzu, orduan kanpoan geratuko naiz, eta ondo, eta beti osal, ezta? Orduan, klaro, eske hor daude, iratxe eta amaiak esaten dute, ezta? Arazo asko, zalantza asko... Nik uste dut adosago ziela irurokorretan, ezta? Bai. Nik uste dut guztiak. Jardunaldiotan alkarregaz batzeko aukerarik uste dut eukido zuela, eta gaia hor da bilbueltaka. Claro, bai, hori da. Ardurea, beraz, honek ekarri dagoena. Berela jarraituko dugu legeari tiraka, baina nik uste dut entzuleak gurako dagoela jakin. Ia bakotxa, nondi datorren, bakotxak ze izen eta ze izan daukan, Euskal Museoa esate baterako hemen Bilbon daukagu, eta Amaia zeu zara bertako zuzendari. Euskal Museoa aspaldekoa da? Bai. Jure sustraietara eroaten gaituena? Bai. Museoa inauguratu zen 1921, oseak nahiko txu, ez? Bai, hainbat. Hainbat urte, bai. Eta, bere izena teorikoki da Euskal Arkeologia, Etnografia eta Kondaira Museoa, oseak danetarikoa duko. Momentu enten guk ipini dugu Euskal Museoa, ze uste dugu dana dala museoa, ez? Eta dana da Euskal Museoa, esan gurote... Horrek biribiltzen da. Hori, bai, da Euskal Kultura, azken finean, eta, horrezegetik da Euskal Museoa, Baina nik uste dut eta hori apurtxu bete denonen artean bai bat dagoela beste arazo edo beste kezka badala, da museoek ez deke bakarrik izenak eta kolezioak eta lekuak bai, Eta gure museoan, Euskal Museoa, da apurtxuet, eta uste dut entzuleak elertuko da berehala, ez dala ultramarinos, Gaur egundeko guz kortinglaza bai, Eta gure museoak momentu honetan dire ultramarinos. Danetareko deukie, baina konkretuki nun eta zelan eta ze apaletan dauen ez da baina argi, lekurik ez dagoelako. Baina guk gura dugule da kortingles bat, zentzu horretan, dana bere apaletan, dana bere pisuen, dana ondo ipinite ordenadoreaz ezartzeko edo jakiteko nun dauen, hoize dana apurtxu beti ipinite, Eta gudeko guztori gure museoan, eta gero itxiko dutzat bai Javierri bai iratxeia putxu beta saldu eurena, da arkeologia eta etnografia eta kondaira edo historia Euskal Herri osokoa. Da, arkeologia bakarri bizkaitarra, baina beste guztia da Euskal Herrikoa. Eta zentzorretan gutzako da museoa gure museoa,
Eta jendeak nik uste dut hori pentsatzen dagoela, ez dala gure museoa eta Euskal Kultur Museoan erakusten dagoena. Baina, Amaia, Euskaldunak Atlantikoaren bestaldean beba dago, ez? Bai, eta badeko eurekaz bai harremanak, bai, goizin bado beste Euskal Museoak eta eurekaz badeko goz harremanik, zagantzarik, bai. Bueno, Euskal Museoaren txatal bat, hori da behintzat, ez gara sartuko klaustroan, hor daukazu esan erakusketa guztietan, nik uste tonena bertara ibatea dela. Bai, nik uste baiet. Bide batez gonbidapena egingo dugu. Horixe, zabal. Eta beste aukera bat, Enkarterretako museoa da, Javier Zuzara bertako zuzendari. Bai, ez da hain ezaguna, baina Enkarterren gaude, Sopuertan, Avellanedan, Avellanako Batzarratzean, segurazki jendea ezagutuko da hori Avellanako Batzarratzea. Enkarterretako museoa igual ez, baina gauza bera da. Eta, zer egiten dugu, Enkarterriko historia, etnografia, patrimonioa lan egitea. Liburuak argitaratzen ditugu. Adibidez, orain arte prehistorikoari buruz egingo dugu bat orain, megalitoi buruz beste bat, megalitoak dira trikuarriak lan egiten dute, ekintza pedagogikoak egiten ditugu ere bai, obrak erosten ditugu, ez asko, ez dokagu diru askori, baina, zeo zer erosten dugu, orduan, Enkarterriko kultura lan egiten ari gara momentu honetan, ezta? Eta, 12 urte daramagu horrela, hasi zen beste zuzendari batekin, Juan Manuel González Bellinekin, orain da arte diocezanoko zuzendaria, eta, orain jarretzen naiz ni, eta, aber zer gehiago lortzen badugu. Enkarterriak oraindik oso gutxi jendea ezagutzen du, oso gutxi. Eta, adibidez, jendeak ez daki zer diren Enkarterriak, ez da? Ezkerraldeko herriak Enkarterriak dira, baina Santurtzikoak, Portugaltekoa, Barakaloa ez dakite. Eta, beti azten gara hortik, zer dira Enkarterri? Enkarterriak herri asko daude, eta hor lan egiten ari gara. Baina pozik, gogoz eta lan egiteko prest? Bai, niri adibidez asko guazen zait, orduan, hori laguntzen da, bai, karo, hori da, Amaia beti zaten du hori, azke oso gaztea zara. Zue, bai, Amaia. Bai. Iratxe ganagoaz, Iratxe Momoitio, hemen daukagu Gernikako Bakearen museoko zuzendaria, Iratxe, entzun duzu Amaiak eta Javier kontatuzkoen guztia? Bai, neu ere gaztean naiz eta gogoekin. Hori, erantzun ona. Eta, nahi duzu saltzea pizka bat zer ikusi alduten gure museoan. Konta iguzu, ia, zer ikusi genke. Gure museoa saiatuko nahi zondo saltzen, gure museo oso leku zoragarri eta paregabean dago, da Gernika eta Urdaibai inguru zoragarrian, eta egia esateko oraingoz nahiko ez ezaguna da, Egia esateko Gernikara hurbiltzen den jende asko ez daki museoaren existentzia, datorren urtean 10 urte egingo du zabalik dagoela, hasieran museo historiko bat zen eta 2003tik museo historikoa izateaz aparte, hau da bombardeoa, gerra zibila, lantzez aparte bakearen gaia lantzen dugu, lehenengo bakearen musea da bai Euskadin bai estatu mailan, eta gure erakusketan pizka bat lantzen duguna da hori, zer da bakea, gero, sartzen gara pizka bat alde historikoa lantzera, sartzen gara Gernikako bombardearen eguneko etxe baten, audiovisual ezberdinak ditugu oso hunkigarriak, eta gero bukatzen dugu pizka bat zer gertatzen da gaur egun munduan bakearekin. Hitz egiten dugu giza eskubidetaz, hitz egiten dugu euskal gatazkaz ere, eta horretaz aparte hori ditugu ere tailer didaktikoak umeentzako, aldi baterako erakusketak. Hori eta gehiago. Bakerik emoten ez dagoena nik uste dut hau legea udala, hemen gira eta bueltara biliko dugu, horrengo minutuetan be. Euskal Herriko museoen egoerea zein da, ez da horrein legea da arduratzen zaituena, baina zein da Euskal Herriko museoen egoerea, zezango zeunke, zeintzu dira utzunerik handienak, zeintzu dira oraingo buruminak. Alde batetik ondo dago, museo asko egin dute hemen Bizkaian, baina, klaro, orain ja, musak eginda, baina orain konpondu behar ditu garaz asko. Orduan, zenbat museak egin dira orain ja? Berriak? Bai. Berriak, pastakit. 40 museo. 40 ja, igual gara, 40. Berrogei zeudela. Eta nik uste dut deno dozkagu arazo berdinak, ezta?
segurazki hori izango da. Arazoa da egin eta mantendu urteetan zehar. Ez bizi lehenengo urtean eta hurrengo urteetan bizirik gabe egon. Ez daukazelako presupuestorik, ez daukazelako pertsonalarik, ez daukazelako lekurik. Hori da pizka bat guztiok daukagun arazoa. Gustatzen dugu hori, ez egin museo gehiago, ez da, baizik eta konpondu gureak. Dagozta gehiautzi, ez? Hori da, bai. Baina bestalde batez nik uste dut, eta ni noa, beti noa leku berdinetara, eta da, diputazioa. Claro, ametxe dugu 3 lurralde, Naparra parte, 3 lurralde, eta bakoitzateko bere diputazioa, eta diputazio bakoitzak egiten dau, beragora dagoena. Ordu, Gipuzkoak deko panorama bat, Arabak beste bat, eta Bizkaiak beste bat. Eta 3 dire guztiz desberdinak. Eta, claro, eurek ados ez bada beginten, guk egiten dugu aldogune, ez dugu besterik. Eta legeak zer egingo dauen, iriarik ez. Azkenean beste egunan komentatzen genuen asko egiten dugula, baina da, dinot, erlazio pertsonalagatik. Hau da, beste zuzendari batekin eduki dezakezun erlazio pertsonalagatik, baina ez benetan mekanismoak daudelako guztiok batzeko eta dinot, koordinatzeko. Beraz, hemen esango genduken ez dela, ez dago alkarrizketarik, ez dago hartu emonik, ez dago sistema bat, sare bat, hori da, batez bere utzunea orduan. Bai, museoen sare bat beharrezkoa da. Borondatea badago, baina... Borondate baina... Baina egon behar du leku bat pilotatzen duena hori guztia. Eta jartzen dituena medioak, denok eukializateko egun bat edo 2 egun, bilera bat egiteko, joateko, etortzeko... Bai, eta martxan ipini. Erramientak lana bezak behar ditugu. Azteko gutxienez. Bakoitza zabetzie, zeuen museoan, zeuen eguneroko lanagaz, zeuen hartu emonakaz. Bai. Akaso gehiago kanpora begira hemen baino? Hemen zeuen artean daukazun hartu emona baino, beste leku batzutara bideratuta, segurutik zabalago, ez? Ez, guk gure erten badeko guz harremanik. Bai, eta iratzek esan daulez, ez? Gudeko guz harremana gure artean. Eta Araban eta Gipuzkoan badeko guz harremanak, eta Baionan inkluso, baina gure artean, esan gure ez instituzioaren artean edo bidetik. Ez, guk egiten duzu berba bategaz eta besteagaz, eta azkenean egiten duzu gauzak, gure artean bezalako. Guk adibidez gure museoan denetarik egiten ditugu. Orduan montatzen ditugu, erakusketak, ekintza pedagogikoak antolatzen ditugu. Gero liburuak idazten ditugu, denetarik. Eta gure museoan bakarrik teknikoak 4 gara. Eta azkenean ezin dugu egin gauza guztiak. Orduan, adibidez hori da arazo bat, ezta? Eta hori da herramienta, lanabesa bat, pertsonak dira herramientak. Eta, claro, museon bat egoteko, behar ditugu lanabesak eta haien artean pertsonak adibidez. Eta beste gauza bat adibidez difusia. Museo hundiek erraztasun handia daukate, ez dakit, turistak mugitzen diren leku guztietara heltzeko, banderola, pankartak, folletoak, leku guztietan dinot aldizkarietan, eta gu askotan jendea ez da hurbiltzen, ez daukagulako modurik, edo folletoak egiteko, edo aldizkari espezializatuetan artikulo bat idazteko, edo... Egunkaritan agertzeko oso garezia dela. Bai. Kultura hornikuntzak dira beraz batetik utz egiten da denak, ezta? Utz egin baino, dinot, hasi behar direnak errebisatzen eta hobetzen. Ez dugu esango utz egiten dutela dena, ez dut uste hori denik. Ez analizia ez da guztiz baltza, ez? Hombre, ez hori ez, a ber, gauza asko egiten ari gara, baina gehiago eskatzen dugu. Ja, bide baten hasieran gaude, medio jarri behar dira, bide horretatik aurrera egiteko. Museo dauzkagu ez da, haren hobeto. Hori da, eta bidean aurrera. Claro. Bai. Aurrera. Zaintzen dugu, jagoten dugu, ondarea. Orokorrean, ondarea orokorrean. Bardin gauz. Nik uste dute, segun, eske diputazioa da berriro. Claro, egie da. Legeak eta legea hori de 3 de julio de 90, hori lege horrek esaten dauz nork deko kompetentzia eta nork egin dau gauza berbera, ez? Osea, esan gurote, zaindu behar deu diputazioak. Eta gobernuak esaten deu, zelan egin behar da, nordeko ardura eta hoize dena, baina koordinatu baino edo egiten. Osea, que ondareak bakoitzak babestutzen du berea. Beste plano batera igaroko gara orain, herritarraren gana. Bai.
Herritarrak jagoten da ondarea, ulertzen da ondarea, Javier? Iratzek erantzun dago. Denetari dago, pues igual hau batzuk bai, beste batzuk orokorrean ez. Baina orokorrean ez, igual ez. Adibidez, bueno, ez dut esango ze herrita, baina herri batzuetan adibidez enkarterrin, pues... Tekatua bai, tekataria ez. Erori dira, ja, pues ez dakit jauregi batzuk, dorretxe batzuk, eta ez da ezer gertatzen. Noizean ben bai, igual noizean ben bezetan dute, oye, kontuz, a ver, hau da, bueno, baina normalean ez da hori gertatzen, normalean, bueno, pues erori da, pues bueno, pues es que zaharraze, pues es que orduan herritarrek igual normalean ez dut ulertzen. Nik uste otortze dagoela utxun bat, eta bat da hezkuntza. Bai. Bai, ikutzen falta. Etxean entzuna, da umearen zentzuna. Hori de, eta hori de, iratzek esan eben lehen gugunean, eta guzti zadoz nau, osea, hezkuntza edo edukazioa da pilar bat. Eta hori zalantza bari gainera. Guk ez bat dugu erakusten, zer dukogun, eta ze importantzia dukon horrek, eurek, paso egiten dabe. Hor egun esaten da melez, ez? Bai. Paso, tio, ez? Ez que, hori bai. Txikitatik ikasi beharko zuten apreziatzen, eta musea ikusten, musea edo ondarea ikusten, gauza normal bat bezala, joan daitekena sartu irten, eta normaltasun osoz. Ez gauza berezi bat bezala urtean behin egiten dutena eskolarekin, ezta? Oza, beste leku bat bezala, azpialdiko beste leku kultural bat bezala, ezta? Eta horretarako nik uste dut erlazio asko daukala, museo horrek hezkuntza zail bat edukitzarekin, baina batzutan komplikatua egiten zaigu hezkuntza zail hori izatea eta mantentzea. Ez dituelako normalean rebitoak urtearen bukaeran ematen. Hau da, ez da, zenbat bizitari dituzu eta urte bukaeran jakingo duzu. Hau da, epe luzera egiten den lan bat eta emaitzak luzean ikusten dira. Epe luzean. Kalitatea, ez kantitatea. Hori da. Iratze, zuek esate baterako museoen nazioarteko egunean zabaldu dozu esateak, egin dozu ezolango ekitaldi desberdinak, kontzertuak, zeuei Amaia eta Javier horren galdetuko dut, baina Iratze gandikaziko gara, hezkuntza aitatu dugunez. Gero, joan da gazteria, aurreratu da gazteria. Begira, bidez, egin genuen tailer arratsaldean, nahiko harrera hon eukizuen, euki genituen umea, guraso batzuk hemen, eta hori. Baina bidez gauean egin genuen, euki genuen Zabalik musea goizaldeko ordu bat akarte. Bizita ezberdinak ordu ezberdinetan, hau da, egin behar dugun esfortzu ordu bat akarte zabaltzagati, personal guztia eta bestea, kontzertu bat antolatu genuen, eta oso jende gitxi egon ginen. Oza, horrelako gauzak egiten dituzunean batzutan dinozu, ze puntutaraino pena merezi du, ez badu jendeak apreziatzen, baina ez baduzu egiten ere jendea ez da konturatzen, orduan betiko duda sortzen da hor. Hombre, igual gularazoa da ere, bai, ez da, igual ez dakigu nola saldu horrelako gauzak, baina beno, normalean hori gertatzen da, ez da arraroa. Noizean bezetuzu, bueno, eske, igual ez dakigu nola egin, baina ez da arraroa, ez antolatzea zeo zeri da, beta batean ez da inore etortzen. Egia esateko borrokatu behar dugu pizka bat, oraindik kaleko jendearen buruan dagoen ideia horrekin museak rollo bat dela, aztergarria dela, eta bar. Ze ikusten baldin baute beste ekintza batzuk egiten dituzula ez dela aztergarria, izan daitekela beste dinot, zapatu baten egon beharrean etxean aspertuta ez dakizuna nola joan, beste modu bat ez da, baina hori oraindik ez dago gizarte mailan hain zabalik. Gure munduan oso hartuta dago hori, ez da museak roiak dira, orduan, zaila da hori konpontzea, baina... Baina ez baduzu pentsetan, museoan dazen gauzak, zureak direnak, hori ez baduzu pentsetan, eta kontzientzia hori ez badukozu, ez dago zer egitekotik bez. Zagun, museo bat, bai, ondo da museo bat eukitea, eta hortxe dau, eta ze polita den, eta zelako gauza dekozan, ez? Baina ez baduzu pentsetan, hori, hanbarruan dauen guztie, zure sustraiak edo zuen parteku bat ala, zetan zinatun jango zara araba. Guri aurrekoek emon deuskuena guk ezingo dutzago, horteko eman. Amaia zein da museoan etorkizuna? Nori galdetuko duzu hori. Hona izango da. Hombre, nik... Aldaketea dator zelantza barik. Aldaketea dator, baina nik argi dokote, Osea, guk gure iretxea baduko gu. Ez dakite diputazioak edo instituzioa ezelako aukera guzko da benez, baina guk argi daukogu. Osea, guk azaltzen dugu eta guk gura dugune da azaldu euskal kultura zer dan eta zer izango dan. Ez da bakarrik zer izan dana. Claro. Zer ez da iraganeko gauza bat. Pentsatzen dugu gure... Eurek izan direlako gara. Hori de, bai. Eta gu aurrerantzagoaz, eta gure kultura aurrerantzagoa, eta naiz eta hori mistoak euki edo... Osea, beste kulturaren batzuk ebe bai hortxe gurutzak edo,
gu aurrena egongo gara, eta hori, bueno, indartu behar dugu. Hori garri dugu. Gu behintzat museoan garri dugu. Javier. Museoa behar ditugu, orduan nire ustez ona izango da futuroa, ezta? Guk Bizkaiko Batzar Nagusiekin posi gaude. Gauza gehiago behar dugu, baina posi gaude, laguntzen. Baina, bueno, nik ez dut ikusten nahi oso beltza, ezta? Bueno, pizkanaka lotuko dugu zoze gehiago, herritarrak zer egiten den dituzte gurekin, baina, bueno, nik uste dut ondo egongo da. Bueno, bai, ez da, bai, hori da. Ona, nire ustez ona izango da. Iratxe, zelan ulertzen ditugu museoak eta zelan ulertu beharko geunkez etorkizunerako prestegoteko? Bueno, nik uste dut egin behar dugun gauza bat da, eta badakit dinot, eta gu normalen ez gara espertoak gai horietan, baina ikasi beharko genukela pizka bat marketingena, ez da. Zer daukate adibidez, bai, zer daukate adibidez? Eskaldunek ez dakigula, ez da, saltzen. Hori da, bueno, ez dakigu, baina... Baina ez dakit, nik marketing ikastara bat egin genuen, eta, bueno, claro, guk ez dugu saltzen kotxe bat. Desberdina da, orduan, bueno, bai, marketing egin behar dugu, baina ez da hori, ez ditugu saltzen tornillak, ez da tornillak. Bota iratxe, bai. Ez dinot marketinga zentzu utxean, dinot da, egin behar dugula erakargarri gizarteren txat, nena nik uste dut etorkizuna hezkuntzaren aldetik datorrela, eta museoak hezkuntzaren aldean lan egin behar dutela pilo bat, eta bigarna da, egin behar dugula modu batera gizarteratu behar ditugula museoak. Kendu behar dugu estereotipo hori dagoena da, musea arroioak dira, museora, naizta espertuta egonetxean noaz ez dute zer ikasiko. Horda, gizarteratu, ez dinot bihurtu behar ditugula zentru komerzial bat, baina ikasi behar dugu pizka bat zentru komerzial horiek daukaten botere eta daukaten indar horretatik, kultur mailako gure ekintzetara bideratzeko. Zelan? Ez dakit oso ondo, Baina dinot, gero beste batzutan ikusten duzu, beste leku batzutan, jende pila dagoela, eta erakusten dutena ez dauka, bueno, inolako konparaziorik daukagunarekin, baina jendea jakin du, horren berri izan du, ez du eduki ideia hori rollo bat dena, eta joan da, gustatu zaio eta repikatu du. Zendik uste dut ja ben jendea lehenengo biderre sartzen dena eta gustatzen zaionan ez dago arazorik repikatzeko. Gauza da, zelan erakarri lehenengo bider horretan. Eusko Ikaskuntzak Euskal Musei buruzko jardunaldia prestatu ditu, Gasteizen, Baionan, Donostian eta Bilbon ondo etorriak izan dira jardunaldiak, balio izan dabe ikusi, ikasi, entzun, ulertuta hausnartzeko? Bai, bueno. Nik uste dute hori, mai gainean ipinteko zintzu dire gure arazoak eta zelan ikusten dugu bintze gure artean, nik uste dut baiet. Eta jendeari azaltzeko apurtxu bete zelan den gaur eguneko egoera eta zelan ikusten dugu gu barrutik legea eta egoera, nik uste dut baiet. Igual denon artean egin behar dugu bat. Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, Nafarroan, denon artean, bueno, eta orduan hori igual esango da beto, ezta? Baina, bueno, ondo gonda. Barneko jardunaldiak egin beharko ditugu, bilduta gu geu, eta leku batean bakarriz, jardunaldiak ondo gondira, baina ukiduten pizka bata oso zabalak izan direla, eta saiatu dela leku guztietara joaten, baina horrek ere, dinot, maiatzeko zapatu guztietan pentsatzea Baionan, Artiunen, bestera joan bat zenuela, horrek ere komplikatzen duela gehiago, azkenean bakoitzak bere bizitza dauka, bere familia eta bar, eta dinot, zapatu baten behar egiten duzu esfortzua eta hori, baina guztietan egin behar dira negoziazio familiarrak. Hori besteak beste. Iratxe Momoitio, Gernikako Bakearen Museoko zuzendaria, mila esker geugaz egoteagaitik eta ondo egin zeuen bidea. Bai, zeuei. Beste, Javier Barrio, Enkarterretako Museoko zuzendaria, eskerrik asko Bizkaia Irratiko estudioetara etorteagaitik. Eskerrik asko. Eta jente asko ezagutu dagia zela Enkarterriak? A ver, agia baiz. Bueno, nik uste dut, baiet. Bai, apurka. Pizkanaka, bai. Oso polita da, bueno, ez dakizue. Hori. Bueno, badaki saltzen, Azkenean badaki saltzen. Bai, lata moten du, bai. Amaia Bazterretxe Euskal Museoko zuzendaria ondo zaindu, ondo jagon gure sastraiak. Amaia? Bai. Zaietuko dugu, tranquilegon. Eskerrik asko. Zeueri, ona etortzagaitik eta museoen berba egitagaitik, ateak zabaltzagaitik, bai geuri, bai zelan ez, geure entzulei. Ongi etorri, eta guzti bai.